Kaixo, Itziar Iribarra Eskurnaga naiz, DBH eta Batxilergoko irakaslea, eta bideo honen helburua gure ikasleentzako egunerokoa, hau da, planifikazioa eta etxerako lanak non eta nola betea azaltzea da. Lehenik eta behin, Zailenet plataforman sartu behar duzu, eta horretarako nik hemen daukat, nire markatzaileetan, beraz, sakatu, eta hor, helbidea jarri goiko honetan, eta bekoan pasahitza. Sakatu berriz, eta hemen ezkerreko zutabe honetan, irakaslea erlaitza sakatuko dut, eta beste pantaila honetan, goiko erlaitzeko egunerokoa. Heldu gara. Hemen daude, egunez egun, eta orduz ordu, nik egun bakoitzean ematen ditudan ikasgaiak. Eta hemen ikusten dugu, 3 ikuspegi ditudala. Egunerokoa, astekoa, justo momentu honetan daukadana astekoa da, eta hilekoa. Niri hilekoa izaten da gehien gustatzen zaidana, batez ere orokorrena delako. Eta hor, ikus dezakegu edozein egunetan, guk hor dugula, edo hor ditugula, 3 aukera. Batetik, hor, tareas, edo etxerako lanak, planifikazioa, eta hemen norbere oharrak. Nik erdikoan betetzen dut, planifikazioan betetzen dut guztia. Labur-labur ipintzen dut egun horretarako aurre ikusia daukadana, eta bukatzen dut beti honekin, etxerako lanak direnak, hurrengo eskola egunerako eginda izan behar dituztenak. Behin eskola ordua bukatutakoan, nik aurre ikusitakoa aldatu badut, edo gehiago ikusi dalako, edo gutxiago edanalako, moldatu egiten dut, eskola bukatutakoan, eta berriro jartzen dut ikusgai, ikasle ikus dezaten. Erreza da betetzea. Demagun, hemen sakatzen dutala, eta zerbait idatzi nahi dut. Etxerako lana, dena alakoa. Grabatu, honekin sakatuta, eta hor dago. Ez dudala ikusgai ipin nahi, jarriko dut honela, eta ikasleek ez dute ikusiko. Baina, importantea, guk ikusgai ipintzen dugun guztia ikusiko dute ikasleek. Nik normalean astekoa betetzen dut. Baina, bakoitzak bete dezake nahi duena hilekoa, ikasturte osokoa, eta bat. Horretarako, gainera, hemen goialdean, 3 ikuspegien albo horretan ikusten dugu egutegitxo bat dagoela. Egutegitxo horretan sakatuta, hemen ematen dit aukera. Justu, hemen gaude egunean bertan, eta aurrera, naiz atzera egiteko aukera ematen dit hiletan zehar. Eta hor jarri nahi dudan egunean. Aurrera eta atzera, edozein hiletan, azaroan, nahi dudan tokian. Jarri, eta aukera izango dut, egun horretara joateko, edo behintzat momentu horretan, hile horretara, eta nahi dudan egunean ikusteko, hau da, aurretik daukagun zerbait, kontsultatzeko, bastakit, edozetarako, de ikaslek ere aukera hori izango dute, eure kontsultatzeko, gu moldatzeko noski. Eta, hauxe da guztia. Eskerrik asko eta agur.